Aurten konbidatuak zango dira baserritarrak sagarra egiten dutenak. Eta aurten basogez zarauzkoak, Tolareta Irungoak eta Etxezabal bertakoak. Hauek izango ditugu eta hauek ingo dute txotxe irekidera. Eguneroko zuen lanean, zenbat izerditan neken, omena merezi dezuenok, hemen txen pozik zaudete, zuen lana izango ez balitz, upeloiek nola gaur horregatik oroigarri bat Iñakik zuei emana kupelo horretan beste guztion eskerra ere badarama haundia baitak inu honekin aurten eskertu nahi dana basoa eskutan daukagunean ikusten ez deun lana. Gaurkoan urtero moduan, hola sagardotegira etorri gara, sagardo denboraldiari behar den moduan hasiera emateko eta horretarako, nola ez, Iñaki Bengoetxea dugu gurekin urtero moduan. Konta iguzu Iñaki, sagardo denboraldi hasiera pixkat ezoikoa, baina aurrera atera duzu azkenean, ezta? Bai, ausartu geha, zertikan ja bigarren urtia hola ez dago zehitzerik, orduan pixa bat, horremeste sagardo indugu eta nola beti arrankatu barra zen. Eta, bueno, ausartiek baltik ez dugu eta aurrea.
2 urte dira jada egoera ezoiko honetan, beraz esperientzia hor lagundu zu, ezta? Bai, esperientzia lagundugu, badakigu gutxi gorabehera, ze limitiak eta nola ibili behar dugun, gure musukoekin eta gure kuidatuekin, baina, beldurtu gabe gehiagik zertik, bestela burutik izortuko. Normalean, holan txotxirekiera, nahiko antzekoa izango da, konta iguztu, zeintzuk izango dira, urtengo nobedadeak edo aldaketak, jendeak antzeman halko dituenak? Nobedadea daude, badaude bi kupel, bi barietalak eginak, bat urte bi txiki eta patzuluakin, eta beste bat azken egin nuena urdin eta errezilakin. Eta hasierako sagardoa dire, pixka bat mesiok, baina gehiago erateko ere ondo daude tenatik. Eta ez dakit nola ohitu da jendea, mailan bertan pitxerretatik sagardoa kontsumitzera, erraza izan da? Pixkat bestalde ohitu genantzako ez dago hain erraixa, baina nola lan gutxi join behar den alperkeria hori ere pixkat batzoi gustatu join da. Orduan, ez dakit, nola kopel desberdinatik ekartzen dugun eta hori, jendea badu daztatzeko aukera, ez? Horrekin pixka bat jartzen da jendea lasaituta eta, daun situazioa bastante ulertzen du jendeak. Eta ondo aurreratu duzun moduan, sagardo ekoizpen handiko urtea izan da honakoa, ez da? Bai, esaten da, batzuek esaten da, sagardo urtia edo ez, sagardo urtia, sagar urtia izan du da. Orduan esaten da, erderaz kantidad, pero kalidad, eta orduan kalidadea gehiago nahi genu, baina dena ezin da. Sagar arbol bate baldin matxo, 1000 sagarale eta bestaldea normalin 600 euki bertxu, erdiak, normala da ez, mesio ematia, azukre gutxixio, baina demo berian eran haitzeko nahiko suabiak, onak, grado laurde mato gutxixio hori aixeaten da, eta nik askotu zatu, demora gehiago emango ditu parrandan haitzeko eta luzaro gehiateko. Horixe da, sagar gutxi dagoenean arazo izaten da, baina asko dagoenean ere ez dakit erraza ote den sagar kopuru handi hori kudeatzea. Bai, hori pixka kudeatzen hasi beharra gaude. Nik jonden urtien initun pruebak, ez? Azken batean 2-3 ero nik esan dut juntatu ginen, eta haitu ginen pixkat aklareo esaten diguna, bakanketa egiten, eta nik uste bide hortetik joan bertukula Europa mailan da asko gehienako laidia. 2 urtetik sagarrak asko ematen duen urtien pixka bakandu. Ez dein nekatu sagarra bera eta duen alia ondo kontzeko eta ondo urtien izateko. Baina, tendentzia hemengo sagarra klasiako, baridadeak eta hola dute, eta gaurko honeko ontzitiak eta ditugun refrigerazioak eta gauzakein, ez da problemik 2 urtetik behinen sagardua kontzeko. Eta urtero moduan denboraldi hasiera, omenaldi moduko bat egiteko aprobetxatzen duzuen, aurtengoan baserritarrak izango dira, zergatika? Esango dizu zergatik garbi. Beraiek guekin sartu zen barko berian, aurrena euskal sagardu iten, eta oain ekologikoan. Hortan ere 3 urte pasatuko. Eta, ekologiko zeilua eman gaituzte, bai Eurostoa eta ekolurrena. Ekolurre esan nahi du bertako sagarra dela, ez du esan nahi ekologikoa ekartzen duzu Frantzitik, eta esan ekologiko duzula, baina ez. Ekolurre zertifikatzen du bertako dela, eko. Orduan hori dena konsegitu dugu, eta esan, jake esfortzu hau den egin dugun, merezi dugu, o merezi duzue, hobetako zanta, txos irekiera bat zuek egitea. Eta pozik hartu dute, eta nik uste merezi dutela. Nire tartian nago, baina denak barko berin jomer bat dugu, arraunan era berin inbar dugu. Eta hori importantia materia primakin kontatzia. Eta bertan izatia, sagaztiak, jendeak animatu eta kontzia bertan nik uste horrek garrantzitsu. Netzeko bentsa garrantzi ondo jo. Noski. Eta konta iguzu, ze garrantzi doka sagardotegi batentzat, bio ziurtagiri hau edo ziurtagiri ekologiko hori lortzea? Ziurtagiri hau sagardotegi gintzen netza bentsat asko. Nik beti matiatu dut, nahi kultura, nahi inguruak, eta sentimentu handi jaitu zertian. Naiz persona eta hemen jaio, eta ja 72 urte pasiek hemen bizi naizena. Naiz emigratuta nagon, beste herri bat egon nintzen persona bat, edo, orduan ne sustraiak arbol zaina bezala bertan daude. Eta horrek tiatzen hau, ne mutikotan izautu genungu baserri guztietan, sagaztiak gutxi gehiago etxeako, eta estia iteko erleak eta bar, gero nola jontzen gain beran, etuan berreskuratzen ikustiak niri poza ikara gara ematen hau.
eta niretzako da, bueno, nire sentimentun zainatako bat, eta ojala, segituko genuen gehiago, berreskuratzen gure inguru girua, zetia. Ez hastu, gure natura eta ze politia esaten dugun hiritarrak, ez baldin badago gure rural aldean baser ingurutan jenderik eta ganadorik edo lan egiten dunik, ez dela horren politia izango. Oso ondo esana. Hai, Eta sagardotegiak sagardoa behar du, baina askoz gehiago da, ez? Ikusten dugu aurtengoan ere bertsolariak, bai txalaparta hortik handa bilera, nola antolatu duzue sagardotegia pandemia testu inguru honetan? Pues aldugun txukunena, aldugun ondona, eta lehen esan dutena, azken batean sagarra, inguru girua, ez, esan dutena. Gero, sagardu itia, eta guain, festa girua eta gure kultura sartzen da hor. Orduan, hori dugu antolakuntzan, beti bezala, deiadarrak, txalapartak, bersolariak eta trikitilari batzuk badatoze, eta San Anton buelta hau beti bizitu izan dugu gaina, eta iruditzen hau, erromeri iseri tentzungoa du gure bentsat, erromeri puntxu hau ikutu eman berdigula gure kulturari. Bestela, azken batien ez gara zapaltzen nahi bildurrak eta gure birusa bakarra, baizik gure kulturare, bai. Eta noiz arte luzatuko duzu sagardo denboraldia? Maiatzan azken arte. Maiatzan azkenian, beti bezala, usten gituzten beste aktibidade batzuk ikia, lehenotan egin zanbutigu bertso afariak, eta, bueno, beste gauzak, sagarran egun arestuguin joan denago 2 urtean, pelotan aguston iken duguna ere nahiko galduta bildurke biligea. Bueno, azken batien, holak iken zituen aktibidade desente. Eta hortan, lehen zantan, nire sustraia gordia. Hemen jaio eta hemen bizi, nire kultura eta nire bizi modu hau da. Eta elkarrizketarekin amaitzeko Iñaki, konta iguzu, zer eskatzen diozu aurtengo sagardo denboraldiari? Bueno, lehenbiziko lana osasuna izan dezagula denak, bildurra puntu hau galduz, aurrea guazen, eta berriz, sagardo terapia egitea, sagardotegire etortzeko. Eta nahi duna golara inbitetu da. Primeran Iñaki, basandako guztiarekin gelditzen gara, mila esker. Eskerrik asko zuri, da nahi zuen arte. Oraingoan Eustakio eta Esteban dauzkagu kamera aurrean, eta aurtengoan nolan baserritarrek zarete omenduak, nola jaso duzue albistea? Bueno, a ber, azken finen urte guztiko lan baten, eta, bueno, urte guztietako lan baten atzeko izan dan lan bat, pues, merezimendu bat, ez? Bai, gustora. Zuk nola jaso duzu albistea? Ondo. Bai, beti da, holako bat akordatzia, ez? Lan egiten horrekin akordatzia, beti da ondo, ez? Eta hori ondo hartzea. Eta konta iguzu, ze baserritakoak zarete zuek? Bueno, gu zarauztik gatoz basobeltz basarretikan, eta, bueno, beti da nikan Iñakikin o zagarrotegi honekin indeu lana. Bere prozesu guztia pasaitugula, bela, denominazioa, eta baina ekologikoan gaude. Eske, bueno, bide hortatik aurreagoaz, eta, bueno, urteko produzioak honeak hartzitugu. Eta zuek, ze baserritakoak? Ze Nola? baserritakoak zeaten? Basoelzkoak. Biak berdinak. Primeran, eta aurten sagardoak, bueno, ez du bere momentu honera bizi ez, azkenean pandemiaren eragina hor dago, nola egokitu zarete zuek egoera honetara? Bueno, egitea esan, momentuz, sagardotegiak beak ekoizpena sagarra guztiak hartu izkigue, badakigu ostalaritza asuntuak eta danak nahiko patxal dabiltzala, baina, bueno, jendeak etxian baike konsumitzen segitzen duen sagardua, eta orden, azken finean, pues, momentuz, esatet, gure ekoizpenak sagardotegiak jaso ditue, así que, bueno, de momento guztua. Oraingoan kamera aurrean Ainhoa Bengoetxea dugu gerik, Iñakiren alaba, eta konta iguzu, Ainhoa, nolakoa da sagardotegiaren etorkizuna, zu zara adibide garbia, ezta? Bueno, 3 alaba ditula, Iñaki 3 aizpagea, eta azkenean, bueno, sagardotegian gehien bat 2 aitzen geha lanian, egunerokoan, eta 3. aia aitzen da beste egunetan ere laguntzen. Baina gure etorkizuna, pues, bien artean ideia da pixka eta aurrera atetzea, eta ber nola joten den. Duela urte batzuk sagardotegiaren mundua batez ere gizonekin lotuta zegoen, ez? Baina orain ikusten dugu pixkanaka emakumeak ere mundu horretan sartzen ari direla, ezta? Bai, azkenean ikuste ere bai, garai bateko mentalidadea egoan pixka dela, ez? Eta gaur egun ja emakumea ere bertan paper importantea dakala. Sagardoa egiten eta baita ere beste egunerokotasunean ere antolaketan eta denean, bai.
Esan dezakegu errealitate hau txikitatik ezagutu duzuela, beraz dena ondo ikasteko denbora nahikoa izan duzu, ezta? Bai. Bueno, ni 6 urte nituen hau ireki zenean, eta azkenean ikusten ikasten duzu pilo bat. Gero praktikara inbarra dago, importantia, baina bueno, oire pixkanaka aigea. Eta nola ez, txotxirekiera eguna, egun importantea izan behar da zuentzat, ez? Dena prestu duzuela da. Bai, ja ondu geha 2 egunetan dena rematatzen eta gaurko ja azken ikutuak egiten, hori da. Importante naia atzoia preskenun eta gaur denak disfrutatzera.